Informazioaren anabasaren garaian, Agustin Arrietak filosofiaren ezinbesteko zeregina aldarrikatzen du argitaratu berri duen manifestu filosofikoa saiakeran. Gaurkotasunez betea eta manifestu izaera argia uztartuz, egileak egia eta justizia bezalako balioen defentsa ausarta egiten du. Liburuan saiatzen naiz eskontzen agian jende askorentzat eskongaitzak diren bi ideia, eta da filosofiaren kontzeptua lotzea manifestu batekin. Zergatikan jendeak uste du eskongaitzak direla? Nire hipotesia da, jendeak esaten du, filosofia oso abstraktua da, oso orokorra da, askotan filosofoak dabiltza ora airean, lurra hartu gabe, eta manifestu bat idazten duzunean hitz egiten ari zara gure gizarteari buruz, gure gizartea aldatzeari buruz, eta bar. Ni bi ideia horiek uztartzen, josten, saiatu naiz, eta erakutsi nahi izan dut, gure garaian filosofiak badula zeregina, eta gainera etorkizun egokiago bati begira, nolabait esan da, ez? Horan, ariketa bat izan da, niretzat, ariketa interesgarri bat, filosofiatik egindakoa, baina filosofia kokatuta gure gizartearen orainaldian eta etorkizunean. Egin dut gure gizartearen erretratu labur bat, esanez, eta labur bilduko dut, jada laburra dena, esanez, begira, gure gizartean daude inertzia batzuk, gero eta indartsuagoak direnak, eta inertzia horien arabera egia eta egiaren familiako kontzeptu asko gero eta gehiago gutxiesten dira, eta gauza bera gertatzen da justizia eta justiziaren inguruko beste zenbait kontzeptu etiko-politikoekin. Eta horren irudia da gaur egun badagoela jende asko lotxari gabe egia mespretxatzen duena, gezurretan aritzen dana, edo itxontzikerietan aritzen dana, baina inungo lotxari gabe, inungo damuri gabe, zuzentzeko inungo asmori gabe, eta gauza bera justiziarekin. Gaur egun, bizi dugu egoera harrigarri bat, non posible den pertsona bat agertzea telebistan, injustizia aldarrikatuz. Eta ez dauka lotxarik, ez dauka kontzientzia arazorik, aldarrikatzen du, eta hemen dator bigarren partea, gainera arrakasta dute. Arrakasta gero eta handiagoa, gero eta zabalagoa, gero eta edatuagoa, hauteskundeak irabazten dituzte, orduan inertzia hau, balio hauek gutxiesteko inertzia hau, nire iritzian oso kezkagarria da, eta da gure gizartearen ezaugarri bat. Eta doa filosofiaren kontra. Batez ere, filosofian ezagutzaz hitz egiten denean, ezagutzaren inguruan dabiltzan kontzeptuak aldarrikatzen direlako, egia, objektibotasuna, zuzentzea, autokritiko izatea, eta bar, ez? Eta justiziari buruz hitz egiten denean, justiziaren inguruan daude beste kontzeptu batzu, berdintasuna, askatasuna, eta bar, eta horiek aldarrikatzen dira, eztabaida daude, kontzeptu horiek zer diren, nolakoak diren, baino ez dago zalantzarik, ezin duzu babestu sekulan egoera injustu bat, ezin duzu aldarrikatu egiaren gutxiespena. Horan, filosofiak egin behar duena da, testuinguru guztietan bere aldarriak mahai gainean jarri, eta nolabait balastatu oso indartsu diren inertzia horiek. Ezin da onartu esate baterako egiari gabeko edo objektibotasunari gabeko edo errakuntzak zuzentzeko asmori gabeko kazetaritza. Ezin da onartu. Ezin da onartu, esan nahi dut, arrazoi oso onak daude kazetaritzari beste eskakizun batzuk eskatzeko. Eta filosofian, orduan, testuinguru guztietan, testuinguru diferentetan, filosofiak egin behar duena da, pixkat balio hauek aldarrikatu, argi eta garbi gutxiesten ari garenean balio horiek. Aipatzen dut, Hannah Arendtek duela urte asko, 20. mendean, baina ja duela urte asko,
Esaten zuen, balio hauen gutxiespena, egia bezalako balioen gutxiespena, totalitarismoaren atarikoa zela. Eta etzan txantxetan ari, hitz egiten ari izan nazismoari buruz eta estalinismoari buruz. Berak aztertu zituen bi totalitarismo hoiei buruz. Orduan, gaur egun uste dut jarrera totalitarista hori usaintzen ari garela. Noski, filosofiak, hori garbi, filosofiak ez du munduaren noranzko aldatuko bere bakardadean. Noski, hemen lan mota asko behar dira, baina manifestuan aldarrikatzen dudana da filosofiak hor egon behar duela, izan behar dela aldaketa horren parte.